Hauxe da nire aukera, beteko dut nire ametsa. Nire naia maisu izatea da, helburua da garaipena. Bidaia luzea izango da, zeharkatuz mundu osoa. Lortuko dut azkenean, Pokemon sekretu ezkutua. Pokemon bildu guztiak, helburua da garaipena. Pokemon lagunekin batera, beteko dut ametsa. Pokemon bildu guztiak bai, arriskuei aurre egin, elkarrekin zuetan ni. Pokemon bildu guztiak, Pokemon. Hauxe da nire aukera, beteko dut nire ametsa. Nire naia maisu izatea da, helburua da garaipena. Bidaia luzea izango da, zeharkatuz mundu osoa. Lortuko dut azkenean, Pokemon sekretu ezkutua. Pokemon bildu guztiak, helburua da garaipena. Pokemon lagunekin batera, beteko dut ametsa. Pokemon bildu guztiak bai, arriskuei aurre egin, elkarrekin zuetan ni. Pokemon bildu guztiak, Pokemon. Hauxe da